Apirilaren 20an, milaka ezkertiar, abertzale eta soberanista elkartuko gara Iruñan, aberri eguna ospatzeko, eta bide batez, libre izan nahi duen nazio bat garela aldarrikatzeko. Zentzu horretan, aurtengo aberri eguna testuinguru politiko berezian ospatzea tokatuko zaigu, bereziki nazioarteko egoera nahasiak baldintzatuta. Eta testuinguru horretan, non gerraren eta militarismoaren aldeko ahotsak altzaten entzuten ditugun egunetik egunera, aprobetxatuko du aberri egun azpimarratzeko gurea badela nazio bat sustrai bakezale sakonak dituena eta beraz, berresten garela, gatazka politiko guztiak konpontzeko bidearen apustua diplomaziaren bidea izan behar duela eta elkarrizketaren bidea izan behar duela. Apustu horretan berretxiko gara aberri egun honetan ere bai. Askatasunaren nazioa gara lelopean, Hego Euskal Herriko herritar, ezkertiar, abertzale eta independentisten komunitatea batuko dugu berriz ere, aberri eguna elkarrekin ospatzeko, eta EH Bilduk antolatutako aberri egunetan ohikoa izaten den bezala, bai aldarrikapenerako eta baita ere festarako eta aisialdirako tartea izango du eguneko egitarauak. Zentzu horretan, egunari hasiera emango diogu eguerdiko 12etan Golem zinemetatik abiatuko den manifestazio batekin, eta horren amaieran ekitaldi politikoa izango dugu. Eta ekitaldi politikoa amaituta izango da aisialdirako tartearen hasiera eta bertan izango dugu adin tarte guztientzako eskaintza berezitu bat. Eta aldarrikapen egun honetan badira bi gertakari oso presente izango ditugunak. Alde batetik aurten 50 urte beteko direla Txiki eta Otaegi fusilatu zituztenetik. Eta Txiki eta Otaegi fusilatu zituzten gure herriaren askatasunaren alde borrokatzeagatik eta fasismoaren aurka borrokatzeagatik. Eta hain zuzen, 50 urte geroago guk, haien balioak eskuan hartuta, beteko ditugu Iruñako kaleak aberri egun honetan apirilaren 20an. Eta horrekin batera, azken aldian hainbeste altxatzen ari diren militarismoaren eta gerraren aldeko ahotsoien aurrean, azpimarratuko dugu, gogora ekarriko dugu Euskal Herriak aukera izan zuenean, erreferendum batean, ezezko borobila eman ziola natori. Eta beraz, politika militarista horiek guztiak erabakitzen dituztenean jakin dezatela, ez dutela inolako zilegitasunik erabaki horiek gure izenean, Euskal Herriaren izenean hartzeko. Horregatik guztiagatik, apirilaren 20an, milaka ezkertiar eta independentista elkartuko gara Iruñako kaleetan nazio bat garela aldarrikatzeko, eta baita ere munduko elitek planteatzen duten bide horren oso bestelako bide bat jorratzen jarraitu nahi dugula esateko. Bide antimilitarista, antiimperialista, feminista eta euskalduna, gurea askatasunaren nazioa dela.